One, two, one, two, one, two, three, go! Ikusten duzue deskarga mendatearen magalean gaude. Debagoienetik baina ez gaude baizik. In gaude eta on fire, eta on the road, eta ondo non Antzuolan. Non bestela ikusten duzue nola dominatzen dudan ingelesa, ezta? Nola ez dut banik ingelesa dominatuko, Ia Debagoienetik kanpora etorri behar izan dut eta triviale pike honetan. Ikusten duzue nire lana arriskutsua da, Ez da lonalaikoa, abentura handiko lana. Eta zertara etorri garen Antzuolara, nola ez dakizuela oraindik Debagoieneko herrien arteko trivial pikea beraiekin, herritarrekin, antzuolarrekin batera gozatzera. Eta nola ez, zuekin batera. Jakin dut gainera antzuolarrak fin ibili direla hortxe gurekin jolasean aritzeko prestatze lanetan. Ez dakidana da baina Debagoieneko herrien arteko trivial pike hau, 3. denboraldi hau, beraiek irabaziko ote duten edo ez, berehala ikusiko dugu. Baina nik uste dut ez dutela irabaziko. Agian pixka bat pasatu egin naiz, Batzuetan hemen belarri ostean daukadan deaburru santu honek buruan ahaztu besterik ez dit egiten. Argi dudana bai, bada, gainerako Debagoieneko herrietan bezala Antzuolarrak ere dena eta gehiago emango dutela beraien herria rankingen gorenean egoteko. Lasai, ardura aurpegi horiek kendu ziztu bizian galdera izarra erronka ere prest daukagu dena eta pentsatuta daukagu zer egingo dugun eta nola ez Antzuolako udalari esker 50 euroko bonua ere prest daukagu gurekin erronka hori gauzatzera animatzen den herritar horrentzako. Eta zer egingo duen, 50 euro horiekin oso ondo ongi ikasita daukazue bertako herriko komertzioetan trukatzeko erabili ahal izango du. Argi Antzuola. Bueno, hementxe, parte hartzeko prest, Antzuolan gaude, lehen esan duguna moduan, Antzuolaren alde dena eta gehiago mango duzuzuk, ezta? Bueno, saiatu egingo naiz mintzat. Hori da. Hemen badauzkagu, beti bezala galderak, asmatzen baldin baduzu, Antzuolak punto bat irabaziko du, herrien arteko trivial pikean, eta ez baduzu asmatzen, punto bat gutxiago. Bale. Zer iruditzen zaizu? Oso ondo. Punto bat gehiago beto, ero kerrago? Hombre, beti hobe izaten da bat gehiago gutxia. Hori da. Hortako asertamen behar eta... Hortako bisibili behar. Bai, hori da. Eta hauxe da asmatu beharreko galdera, galdera honi erantzun zuzen asmatu behar diozuna. Nola du izena? Oñatiko alkateak. Ez dakit. Bakit emakume dela, baina ez dakit. Bueno, laguntza txiki bat. Izalo... izena izan like. Izalo Elorza. Ojo! Seguru? Nik uste bai. Hori markatuko dugu erantzun bezala? Bale. Bai, ala ez? Bai. Horixe da burura etorri zaizun lehenengoa, Bai. Batzutan hori izaten da zerbaitegatik, ezta? Bai, batzutan suertez ere bai. Izan liteke. Beste batzutan aldatu egiten dugu gero, lehenengoa pentsatu erresa dela hori ez dela eta hanka sartu. Zure kasuan horixe jarriko dugu? Bai. Izaro? Izalo Elorza. Oso ondo, hortxe jarriko dugu erantzuna, etxean zuek ere jarri erantzuna, zein uste duzuen den, eta berehala jakingo dugu asmatu duzen edo ez, eta Antzuolak hau da garrantzitsuena, puntu bat irabazi duen edo ez, eskerrik asko. Bale, zure. Bai. Bena, aurkien artean edo ez dagoengo, ez? Ez duzu ezin istuko, baina galderen txartela galdu dut. Bueno, galdu egin dudala pentsatu dut hasieran, baina orain nire zalantza ditut, eta ez dakit, Antzuolar hauek lapurtu egin ez didaten.
Ez naiz bat ere fio. Badakizue, herriaren alde dena eman nahi dutela hauek ere bai, eta agian txartela hartu dute. Bertan ditutetan galderak zer galdetu behar dietan ikusteko eta trampak egiteko. Ez dakit, zer diozue? Nire zalantzak ditut. Bueno, badaukagu zuentzako beste galdera bat, ez dakit erresa edo zaila izango den, baina zuek Antzuolaren inguruko lurrak ezagutzen dituzue? Bai. Ui, ez duzue gehiagi pentsatu, seguru zaudete, Bueno, gutxi gora bera. Pentsatzen du baiet. Badakizkizue zuek Antzuolaren inguruan zein herri eta dauden? Ez. Ez duzue beha esan inguruak ezagutzen dituzuela? Bergara, Urretxu, Zumarraga, Oso, no? Hor, zerrenda luzeari zarete esaten, ezta? Elgeta. Urruti zarete joan, Bergara, Elgeta, oso urruti zarete joan. Bueno, hemen erdian jarriko naiz ni zuei galdera egiteko, bale? Orduan, boskote, gaurkoan zuentzako daukagun galdera da, eta kontu zibili, argi eta bisibili behar da hemen gurekin jolasterako orduan, ze galderaren erantzun zuzena ez baduzu emoten Antzuolak izango du puntu bat gutxiago, eta gero zer? Negarra egingo duzue? Ez. Bueno, orduan, hauxe da zuentzako galdera. Zein bi herri mugakide ditu Antzuolak hegoaldean? Utziko dizuet mikrofonoa, bildu eta emango dizkizuet 30 segundu pentsatzeko, Gogoratu. Ez, venga. Pentsatu. Zein bi herri mugakide ditu Antzuolak hegoaldean? Zein da hegoaldea galdetu dizue? Iparraldea, ekialdea, hegoaldea. Zein da hegoaldea? A ber. Ez dizuete horrelakorik erakutsi? Ba, horregatik gurekin jolastu behar duzue, gurekin jolastu eta ikasi egiten delako. A ber, zuek. Iparraldea, Hegoaldea, Ekialdea, Mendebaldea. Egoalde igual da. Mendebaldea da eskina Hor bat. daukazue laguntxo bat eta galdetua. Nik etorri hona. Venga. Trampak hemen ez, Egoalde. Egoalde uste da la bealdeko. Ez, Hegoaldea da hori, no? Ez baina, ekialdea eta mendebaldea dia eskinak. A ber. Egoaldea. Galdetu, balkoian dagoena ezagutzen duzue? Ba, Esan izena eta galdetu non dagoen Antzuolan hegoaldea. Barkatu! Errasti, nun dago hegoaldea? Daki. A ver, egoalde uste da la Ez dakiz. Bueno, berdin da. Baina zuek izan behar dizkiguzue Antzuolan zein bi mugakide dituen. Nahi baduzue galdetu hori, aber badakiten, Galdetu. Barkatu. Dago Hegoaldea. Badakitzen dagoen Hegoaldea. Egualdia, non da? Ez dakit, non da? Egualdia? Bai. Eguraldixa ez. Bueno, jakin duzue non dagoen hegoaldea? Bai. Ez, bale. Baina behar ditugu bi herri mugakide direnak, orduan. Egingo dugu, hautaz, zuek erabaki beharko duzue, Antzuolan zein bi herri dituen zuen ustez, mugakide hegoaldean. Asmatzen baldin baduzu ondo eta bestela ez, baina bi herriren izenak esan behar dituzue. Pista bat emango dizuet, fin ibilizaretelako hemen, eta ikusi dudalako herritarren laguntzaren nahi izan duzuela. Mugakide diren herriak, herri horietako batetako protagonistak igelak dira, txantxikuak, eta beste bigarren herria oso gertu dago. Eta ezin dizuet gehiago lagundu. Bergara eta Oñati. Ez, baina Oñati dago eskala eta txantxikuz. Ja, txantxik. Bale, a ber. Vale. Pentsatu duzu ea? Bale. Ze bi herri orduan uste dituzue zuek? Bergara eta Oñati. Bergara eta Oñati, seguru zaudete? Zergatik esan dituzue horiek? Bastante gertu Antzuolatik eta Oñatin dagolako eskola bat txantxiku deitzen Oso ondo. dena. Hemen markatuko ditugu bi erantzun horiek, Bergara eta Oñati esan dituzuenak, pantailak bestalde etxean daudenak ere hor, zuen apustuak egin dituzue, eta ikusiko dugu asmatu duzuen edo ez. Asmatu baduzue, puntu gehiago izango du Antzuolak. Eta orain hemen nagoela galdera bat egin nahi dizuet. Ez zenuten ikusiko horrelako txartel bat, berde kolorekoa, kaleetan barrena gure saioko izenarekin?
Bueno, hementxe, nik uste dut, zuk jakingo duzula galdera honen erantzuna eta Antzolaren alde punto bat irabaziko duzula, ezta? Aleginduko naiz? Hori da, alegindu egin behar da. Bueno, Antzola eta Aierraren artean badakizu zenidetza bat badagoela, ezta? Bai. Aurten urte hurren bat bete da eta gure galdera horixe da. Antzola eta Aierraren arteko zenidetzan aurten zenbat urte bete dira? 40, uste dut. Ez duzu gehiagi pentsatu, seguru zaude? Bai, uste dut irakurri dut. Bai, 40. Irakurri egin duzu? Bai, txarteliak. Nun baiten irakurri duzu eta burura etorri zaizu 40. Badaki. Bueno, horixe markatuko dugu orduan erantzun zuzen bezala 40 eta ikusiko dugu asmatu duzun edo ez, Eskerrik asko. Bale, zuei. Hau Antzola, Bai, Antzolak irabaziko du Debagoieneko herrien arteko trivial pike hau. ez dakit. Ikusi egin behar, ezta? Bai. Zuek hirurok behintzat alegintxo bat egingo duzu Antzolaren alde punto bat irabazteko, ezta? Bai. Asko dakizue zuek bizitoki duzuen herri honen inguruan. Bai. Bai, asko dakizue? Bai. Bai. Eta nik iturrien inguruan galdera bat egiten baldin badizuet? Bai. Bale. Vale, prest zaudete. Hori da jarrera, prest egon behar da gurekin jolasteko eta galderari erantzun zuzena bilatzeko. Batzuetan zuzena izaten da, beste batzuetan ez. Orduan, galdera hauxe da zuentzako. Debagoieneko zein herrietan jarri dute animalia burua duen iturria? Pentsatu hirurok. Zurrategi. Entzun ondo galdera, Debagoieneko zein herritan jarri dute animalia burua duen iturria? Antzolan. Entzun ondo galdera, Debagoieneko zein herritan jarri dute animalia burua duen iturria? Bai, Gipuzko. A ver, que me da. Antzolan badago bat. Bai, eta nolakoa da? Ontzan aurpegisa. Eta nun dago? Zurrategi. Bai. Orduan zuen ustez galdera horren erantzuna Antzola da. Bat bita hirurok batera esan. Antzola. Oso ondo, hortxe markatuko dugu eta berehala ikusiko dugu asmatu duzuen edo ez. Hau Antzola? Bai. Ez nuen uste Antzolarrak horren maltzurrak zirenik. Eske, takit, agian ez diatela portu. Hemen lore artean edo ez da egongo gorde. Bueno, bikote, hementxe zaudete zuek, Antzolako Elizako arkupetan, horrek esan nahi du zuek Antzolaren inguruan zerbait edo asmatzeko gai izango zaretela. Ez dakit nik bai. Ez dakizu? Ez dakit. Baina Antzolaren alde gaur alegin txiki bat egingo duzu, horrela zuek asmatzen baduzu erantzuna Antzola puntu bat irabaziko duelako. Bai, espero dugu asmatzea. Mairuaren alarde, Antzolako alardea ikusten duzu zuek Antzolako jaietan, ara gehiago parranda egitekoak zarete? Ez bata, ez bestia. Bueno, ni parrandakoa gixago. Bueno, bikote, gaurkoan zuek Antzolaren alde asmatu beharreko galderak Antzolako alardearen inguruan dauka zerikusia. Zizaktarik, ez dakigu horrela esaten den barkatu, berorrek, bakigu hemen Antzolan bizarela, baina oso zaila da, zure izena esatea, Antzolako alardean egiten du, edo antzesten du, mairuaren papera. Baina, nola du izena? Dakizue, mairuak nola du izena Antzolako alardearen antzezpenean? Bueno, orain Antzolan gaude, oraindik ez dugu komodink erabili, eta orduan utziko dizuet aukera mugikorrean begiratzeko. Mugikorra atera dezakezu, emango dizuet minutu bat igual gehiagi da, 45 segundu begiratzeko Antzolako alardean. Mairuak nola duen izena? Vale. Venga, hortxe jarriko dugu kontagailua, Montero, jarri, tik, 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 tik. Gogoratu. Zizaktarik, barkatu berriz esango dut, ez dakit ondo esaten eta zure izena, egiten du Antzolako alardean mairuaren papera antzesten du, baina mairu horrek nola du izena. Eta pista bat emango dizuet, eskuzabal etorri naiz eta Antzolara, beti esaten duzu gaiztoa naizela eta ez, eskuzabala naiz. A-rekin hasten da izena. Badakizu zuek ala? A ber, nola da? Antzola bai, Antzolan egon bagaude bai. Ondo, hori bai bizia, hori bai argi eta bizi bili dena. At azten da, ez dakize, eta bukaran dauka, erromatarrez zenbaki bat. Asko ari naiz laguntzen, Hor daude protagonista batzuk, eta mairuaren izen antzezpenean da.
argi dago zue parrandazalea zaretela gehiago, eta hemen Antzolako herriko plazan egiten den antzezpen horretan, zela doa markagailua? Ja, pasatu da, ez? Bueno, borduan emango dizuet bi aukera bat. Izen bat esan eta asmatzen baldin baduzu ondo eta bestela Antzola puntu bat gutxiago. Zela zagazu azten dela? A-D. At. Ez dakize, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, seigarrena. Hau, orain telefonoan behira da. Venga, bonus plus, utziko dizuegu pixkatxo bat gehiago, jatorrak zaretelako. Ez dakiz zer? Hemen ez da izan agertzen, Aber, historiatik endu diguten orain, mairua. Nola? Aduna. Ez. Ez dakizue? Bueno, izen bat esan behar diguzue. Bat esan. Esan duzun hori edo beste bat ero nahi duzuna? Arekin esan, izan daiteke Antonio nahi baduzue, Antonio ez da, baina horrela arabe izen badauka. Eta gero esan behar didazu ezen bagarna den. Lehenena, bigarna, hirugarrena, laugarrena, hau Juan Carlos erregea bezala. Juan Carlos lehenengoa. Felipe hirugarrena, hau da, Nola esan duzuzuk? Abdul, edo Abdel, edo nola esan duzuzuk? Abduna, agertu gaten ez dakit. Abdun, bueno, markatuko dugu. Abdun zenbagarrena da hau? Bosgarrena. Abdun bosgarrena. Bueno, hortxe markatuko dugu erantzuna, eta berehala ikusiko dugu, etxean zaudetenok ere jarri zuen erantzuna. Eta ikusiko dugu asmatu duzuen edo bikote. Eskerrik asko, hori bai, segi horrelaxe, humoretsu irribarre batekin, Hau pasuek, eskerrik asko. Bueno, hementxe, herrien arteko trivial pikean gaude, gaurkoan. Hori zuk idatugu, lagunduko zaitugu, lasai. Hemen egin dugu beste herri batekin ere bai, hau da entrenamentua. Arnasketak eta forman jartzeko. Galdera bat daukagu zuretzako, asmatzen baldin baduzu puntu bat irabaziko du Antzolak. Asmatuko dut? A ber, espero. Alegina bai, ezta? Bai. Antzolan badaude musika talde batzuk. Bai. Gazterenak eta. Badakizu Antzolako zein musika bi taldek parte hartu zuten danbaka musika lehiaketa? Ez da ikarena izan lege bat. Eta beste bat, bi izen behar ditugu. Asmatu edo ez, biak asmatuz gero Antzola puntu bat gehiago. Ez baduzu asmatzen, puntu bat gutxiago izango du. Ez da iba. Ikarena... Ez da nahi zakorratzen. Asmatu bota hola hausa izen bat eta agian... Kling! Beste binezka honek zelaria. Ondo, son. Bez, Antzolarrak nik laguntzen eta... Kimak. Bat hori, eta bestea esan didazu? Karena. Oso ondo, esizugu denbora gehiago kenduko. Hori etxe markatuko ditugu, segi ondo, eta ia asmatu duzun. Eskerrik asko, agur, bai agur! Hemen atzean utzi dugu azkenengo parte hartzailea eta egia esan txartela galdu edo lapurtu didatenetik ez nabil oso zuzen eta galdera zuzena zen danbakaren bosgarren danbakaren zuzen esan behar da izena, bosgarren edizioan zein Antzolako musika talde guztietatik bik parte hartu duten. Egia da ez dudala hori esan eta kontuan hartuko ditugu erantzuna zuzena den edo ez baloratzerako orduan, danbakaren bosgarren edizioa eta danbakaren seigarren edizioa. Horrela, inor ez dadin azerretu badakizu guk, ez dugula inolako tramparik egiten. Edo bai. Ez dakit errekara ez zitzaidan eroriko. Zu ematen, hemen Lorontzian ere ez, kiosko berri marabilloso horretan ere ez, nik esango nuke, ia seguru eskua zutan jarriko nuke, Antzolan lapurtu egin didatela. Ez da egia izango. Hemen, gure galderan erantzunak esan dizuet nik, seguru nengoela Antzolan lapurtu egin didatela. Erori egingo zitaidan eta baten batek hor utzi du pasatzerakoan hartzeko? Nik gauza bat aitortuko dizuet, torri, gertu, isil-isilik, ez da dila Antzola rinorra zerretu eta belarriak tapatu Antzolarrak, baina nik esango nuke Antzolan ez direla horren argiak. Hau, lapurtu egin didatela, eta galderen erantzun zuzenak kuskuxatu dituztela. Agian puntu pare bat kendu behar diogu Antzolarrei? Argi. Bueno, bikote, hementxe, Antzolaren alde dena eta gehiago emateko prest, ezta?
Bai. Hementxe ari gara herrien arteko trivial pikean, oraingoz fin ari dira hemen Antzolan galderak erantzuten, ikusiko dugu berehala, erantzunak asmatu dituzuen edo ez, bai, baina asmatu egin behar da. Zuretzako badaukagu galderatxo bat, eta Antzolako pelotariak nortzuk diren ezagutzen dituzu? Bai, batzuk, Mendizabal, El Coro... Ba, nik orain... Eta emakumeak, bai. Bueno, nik emango dizkizut 4 pilotariren izenak, bai. Eta zuk esan beharko dizkidazu esandako 4 horietako, zein bi diren Antzolakoak. Ados? Vale. Bueno, ba, belarria bixi jarri eta hemen doaz izenak. Aitor El Coro, hori da bat, Aritz Berraondo da beste bat, Aitor Mendizabal da beste bat, eta Beñat Senar da beste bat. 4 horietako zein bi dira Antzolakoak. Ba, 3 lelenak. Bi behar ditugu, bi. Bi. Bai. Bueno, ba, Aitor El Coro izatez elgetan jaixotakoa da. Orduan Aitor Mendizabal eta Berraondo. Orduan, 3 izan daitezke Antzolakoak, baina hor gu batzutan trampa egiten dugu eta esan duzu elgetakoa dela. Argia zara zu, argia zara. Oso ondo, orduan. 4 pilotari hauetatik zein dira bi antzolarrak, markatuko dugu Aitor Mendizabal eta Aritz Berraondo. Zuk uste duzu asmatu duzula? Bai. Ez da duzu asmatu Antzolak puntu bat gutxiago izango du. Ez daukazu zalantzarik. Oso ondo, eskerrik asko eta segi horrelaxe humoretsu. Agur! Bueno, hementxe, presaka baina gurekin jolasteko prest eta zuri egokitu zaizun galdera da. Zein altitude du deskargako mendateak? Bakizu, emango izkizut aukera, 482 metro, 453 metro, 520 metro, 612 metro, zein da erantzun zuzena? 482 metro. Ez duzu pentsatu. Zergatik dakizu horren ziur erantzun zuzena hori? Pasau naizelako handik eta bizikletaz baita ikasitxa daukat. Bai. Bueno, hori markatuko dugu orduan erantzun zuzen bezala. Bai. Batzuetan ez da izaten burura etortzen dele. Dudai bare. Vale, orduan ez dizugu gehiago galdetuko. Horixe markatuko dugu eta ikusiko dugu asmatu duzun. Eskerrik asko, gero arte, agur! Gero gimnasioan apuntatzea esaten du jendeak, etorri ona, Antzolara, eta herritarrekin ziztu bizian galderaetan argi ibili behar da erantzuna bilatzerako orduan, eta oinez ere bai, txakurra bezala, mira atata joan naiz. Bueno, eta beti bezala, gure galderen artean badaukagu hemen, leio bat, gaurkoan hauxe izango dena, hemen daukazuzuk ikusteko hartu nahi baldin baduzu, eta esan beharko diguzu, Antzolako zein eraikinetako leioaren. Bale, pistaren bat edo emateko? Ja, ziratik... Bai, porrezaila da, Ba, esango dizut, gu Antzolan barren ari garela, Antzolarrekin, eta konturatu garela leio hori gaur egun ez dagoela horrela. Beste osagairen bat edo badauka. Baina hemen gertu dago. Pixka bat hola atzeraka egin ezkero, gertu dago. Pista bat ez, bi, atzeraka jatuko. Eskola? Ez, olaran. Olaran izan leike? Beste buelta bat eman. Nik uste dut askotan, gazteak eta gazteak ez direnak ere bertan batzen dira. Bale, gaztetxeko lehiua da, ez? Zeizata. Gaztetxekoa? Seguro zaude? Baina gaur egun ez dago horrela, ez? Google Mapsek nola erakusten du horrela? Eskilaraketa daz. Bai. Orduan zuk uste duzu hori dela? Bai. Bai, seguro? Bai. Aurretik olaran esan duzu, Ja, baina gertu neuan, bai, olaran eta gaztetxea gertu da. Baina nik ez dizut esan zuzena den eta gaztetxekoa den, Nik uste gaztetxekoa izango dela. Seguro? Lehen Antzolako ambulatoixoa zana. Ikasi ere egiten dugu, orduan, lehen hemen zure ustez Antzolako ambulategia zegoen. Bai, eta oin gaztetxea. Seguru zaude, orduan. Gaurko gure trivial pike honetan daukagun leio hau, zein Antzolako eraikinetakoa da? Gaztetxekoa. Gaztetxeko hori da, gaztetxeko lehiua da, lehen ambulatoixokoa. Oso ondo, erantzuna hortxe eman digu, arrazoituta gainera zergaiti den, eta berehala, ikusiko dugu zuek etxean zaudetenok, Antzolan ibil zarete, identifikatu duzue, jakingo dugu asmatu duzun baizuk, eta bai etxean daudenak. Eskerrik asko. Bai, zuri. Eta iritsi da, orain bai, herritar guztiok eta ikusentzule guztiok, zain zaudeten une garrantzitsua izan ere badakizue, gure saioan, poltsikoa betetzeko aukera ere badagoela. Zer behar da gehiago posik egoteko? Ezer, gurekin trivial pike honetan jolastea ibiltzea besterik ez duzue behar. Eta jolasean jarraituko dugu izan ere galdera izarraren ordua iritsi da. Eta 1, 2, 3... Hementxe badaukagu galdera izarra eta badakizue gure galdera izarrak beti erronka bat ekartzen duela atzean. Antzolan gaude eta nola ez poltsikoa beteko dugula esan dugu eta hementxe ditugu poltsikoak betetzeko 50 euroak Antzolako udalaren eskutik jaso ditugunak. Zer egin beharko duen gaurkoan gurekin jolasera animatzen denak? Berehala ikusiko dugu, baina badaukat ideia bat. Izan ere badakizue guk hemen 3. denboraldi honetan eta herrietako komertzioak kontuan izaten ditugula eta bultzatxo bat eman nahi diegula.
Horregatik, bonoa bertako komertzioetan elkartrukatzeko izango da. Hemen ikusten dut albo batean badaukagula herritar bat ere gurekin parte hartzeko presto egongo dena eta berari luzatuko diogu erronka, Kaixo, zer moduz? Kaixo, Aitor, kaixo, bai. Ondo, hartu, bai. Zuretzako gurekin jolasteko prest zaude, ezta? Bai. Humoretsu, bai. Gure saioko osagai nagusietako bat bada eta humorea. Hementxe gurekin jolastu eta gainera eskuiko aukera 50 euro poltsikoratzeko, hemen Antzuelako denetan gero elkartrukatu ahal izango duzuena, gu beti komertzio txikiaren alde ere, hortxe, saioan bisibilin egiten dugulako. Bisibili behar da eta, komertzio txikietan ere erosketak egiten. Zer moduz? Oso ondo. Ondo, gogotsu zaude. Bai. Erronka xelebreak egiten ditugu gaurkoan eta gaur hona etorri gara, komertzioak behin baino gehiagotan aipatu dugu. Eta beraiek izango dira, gure erronkako protagonista. Zer iruditzen? Oso ondo, oso ondo. Oso ondo. Bueno, gure erronkan batzuetan korrika egin dugu, gure teknikariek ongi dakite, beste batzuetan mimika jolasak ere egin ditugu. Eta gaurkoan korrika pixka bat egin beharreko duzu, zer moduz? Bueno, ez jata larregi gustatzen, baina ingo dugu. Baina 50 euroak lortzeko edo zer egingo da, eta hemen ere Antzolaren alde dena emango da. Kasu honetan zure poltsikoaren alde dena emango duzu. Gure gaurko erronkan protagonista izango da mugikorra, hau da argazkiak, selfieak atera beharko dituzulako, eta Antzuelako komertzioak izango dira, bertako dendak izango dira protagonista izan ere eskatuko dizu. 2 minutuan Antzuelako 4 komertzio ataritan selfie ateratzea. Zer egiten zaizu? Oso ondo. Eta teknikaria prest baldin badago, ni hementxe geldituko naiz, hortxe, zain, beraz, 3, 2, 1, aurrera! Ja. Bai. Guazen. Claro, baina ontsa zena kontatzen, ja, demoria. Mendizen dugara. Bale, hemen lehenengoa, kafetegi hau. Bale, bat inda. A ber, indikan gehiago abeitu. Arategi bat. Beste bat, a ber, hemen indikan gehiago gongo da. Talkua. Eta honetik bai. Bueno, ikusten dut Kaixo, Aitor. Pozik zatozela ikusten dut. Oso pozik. Bai. Zu telebistan lan gutxi egin duzu, ze hartu duzu mikrofonoa trofea bezala eraman duzu, ez? Hemen nire garaiko da. Oso gutxi. Egin dituzu argazkiak, Marina? Bai. Aber, hartu hau, zu. Bai. Eta oraintxe ikusiko dugu, Ontxe ikusiko dugu. Hemen daukagu bat, ikusentzuleak ere ikusiko dute, baina erakutsi egingo diogu, partekatu egingo dugu, beraiekin. Hemen badaukagu bat, hemen badaukagu 2, berdina da. Ez bat, Albuan. 2, 3, eta 4. Argi gelditu da, bertan Antzuelan badagoela, non erosi eta non gozatu komertzioetan ere bai, eta badakizu gurekin gure erronka gainditu edo ez, poltsikoratzen duzuela beti saria. Marina, eskerrik asko. Mila esker zuei. Gurekin hortxe, bertako komertzioetan, 4 hauetako batean agian gastatu dezakezu edo trukatu. Edo ezberdinetan. Hori ja, zure eskutziko dugu erabakitzeko beraz. Eskerrik asko. Zuei. Eta badakizu zuek ere, urrengo saioan, poltsiko betetzeko aukera gehiago ekarriko ditugula. Gero arte. Ikusten duzuen lasai gaude, hementxe Antzuelako herriko plazan ur zaratarekin, erlaxatzeko eguzkitan, inoiz baino hobeto, baina adi, berehala jarriko zarete zuek ere lasai eta urduritasun horiek kenduko dituzue gainetik izan ere, galdera bakoitzari erantzun bana jarri diogu, zuek etxean ere bai, eta iritsi da. Erantzun horiek zuzenak diren edo ez, jakiteko ordua, eta nola ez, Antzuela gure rankinean zein postutan dagoen jakiteko ere bai, adi! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go!
Egin ditugu, Antzolan egin beharreko etxeko lan guztiak gozatu eder hartu dugu Trivial Pike honetan, bertako herritarrekin jolasean arituta barre egin dugu umorea protagonista izan da. Negar ere bai, galdera batzuk asmatu, beste batzuk ez, hori bai, argi gelditu da beste baina Antzolarrek herriaren alde dena eman dutela. Datorren astean non egongo garen? Ez dizuet aurreratuko, orain artean ez dizuet aurreratu eta gaur ez da egun berezia izango eta aurreratuko. Baina kalkuluak egiten joan zaitezkete, gero eta erresago daukazu eta asmatzeko non izango garen. Debagoienean 9 herri baldin badaude, joan kontatzen, non egon garen eta non egotea falta zaigun. Eta egon ez garen herri horietako herritarrok joan ikasten entziklopidiak egiten, prestatzen beroketa lanak egiten, laizter izango gara eta zure alboan Debagoieneko herrien arteko Trivial Pikean. Eta bitartean badakizue ikasi bihurriak izan baina dena neurrian eta gurekin jolasteko prest izan, ondo izan. 1, 2,